Eta gaur aipatu nahiko nuke eltxotigrea, bai? Eltxotigrea hemen beran jadanik errotua dugun espezie inbaditzailea da. 2020an izan genuen lehenengo bere berri, bai? Oso eltxo urbanoa da eta egan gutxi egiten du, 100 metro, beraz badakigu gu hemen mugan gaude eta kamioi eta trafiko garraio handia dago hemen eta hortik sartu dela gure herrira. Adibidez, egin izan dugu bilera irekiak herrian, bai Osasun Publiko Departamentutik eta etorri izan dire eta jende informatua dago. Gero, eskuorriak banatuak ditugu bai farmazi, denda eta barretan, baina ikustita ze aldaketa klimatikoaren aurrean gauden, ez dugu beste aukerarik, eltxo hau gure artean gelditzeko etorri da, beraz egin beharko dugu resilientzia edo adaptazio lan bat bere kontra edo aritzeko. De hecho, los primeros hechos que han realizado ha sido en la frontera en Hendaya, Beovia, porque había mucha logística de camiones y ahí se pusieron los primeros cebos como el que os voy a mostrar aquí, que lo que hacen es, les invita a ellos a entrar en esta especie de trampas que tiene una especie de hélice. Badadaramagu gai honekin 4 bat urte, Nafar gobernuarekin elkarlanean, hainbat trampa jarraipena egiten da, eltxotigrearen garapena nola doan herrian, eta udaletxetik ere buru belarri ari gara lanean. El matar los adultos no significa nada. La mejor fórmula es la física, evitar los charcos, agua estancada. Y hay que estar preparado porque estos se van a quedar aquí, no se van a marchar a ningún sitio.